everyone. Yeah!
cacho, como podáis, y depositar los trozos en vuestros respectivos platos. Equipo, mucha suerte y que ganen los mejores. 3, 2, 1, ¡ya! Seleccionar bien y ya sabéis, el objetivo, mucha carne. Se juega la victoria con un mortal y medio con salida adelante encogido desde plataforma de 10 metros. Estamos aquí ahora mismo con la repetición bien ejecutado, pero ahí lo tenemos, buena posición del cuerpo, bastante bien en la entrada, tan solo flojea un poco la cadera en esa entrada. Barrutik guztitzeko aukera dira dugunetan. Aizeak ipar mendebaldetik jokuru eta termometroetan ez da aldaketa askorik izango. Festarako beraz, aitzakiarik ez da aurten. Ez da asmatzikotan, kesuak alkatezen. Agur!
agurgarriok, orain, estatuaren arauak jarraituz, abortatzeko aukera azalduko dizkizuegu. Ekazkin honek, larrialdetarako bi irtera ditu. Lehenengoa, aborto klandestinoa bizitza eta heriotzaren artean kokatuta dago. Bigarrenak, estatu espainoletik kanpo joatera derrigortzen zaituzte, abortu osasuntzu bat praktikatzeko. Baina, irtera hau lehenengo mailako bidaiariei bakarrik zuzenduta dago. Mesedez, aukera zazu ez zuen egoera ekonomikoari hobeto egokitzen zaion irteera. Gustatuko litzaiguke gogoradaztea, abortuaren kontrarreformak emakumearen bizitza azken lekuan ustea duela helburu. Eskerrik asko gure aerolinea aukeratzeagatik. Hegaldi zoriontsua opa dizuegu. Cállate, cállate. Herriak erabaki dezala.